Urola garaian argi dugu energia kontsumo arduratsuaren garrantzia. Hori lortzeko, Ezkio, Urretxu, Legazpi eta Zumarraga herriak Ugasarekin eta Foru Aldundiko Ingurumen eta Obra Hidrauliko Departamenduarekin elkarlanean ari dira. Gizarte guztia egungo energia ereduaren aldaketan eta klima aldaketaren aurkako borrokan inplikatzeko. 2019an plangintza ezberdinak eraman dira aurrera. Eskualdeko ikastetxeetan Europak proiektua den Euronet 50-50 metodologia abiarazi zen 2018-2019 ikasturtean. Proiektu honek eraikin publikoetan energia aurreztea du helburu, instalakuntzen erabilera egokitik eta energiaren kudeaketa zentzudun batetik abiatuta. Onura ekonomikoak ematen ditu energia aurrezteagatik. Urola garaiko 7 ikastetxeak proiektu honetan parte hartzen ari dira. Guztira, 3.621 ikasle. Hainbat lan burutu dira eskoletan. Energia talde bat osatzea erregaiaren eta elektrizitatearen fakturak aztertzeko. Ikaskomunitate osoarekin informazioa partekatzea. Eskoletako instalazioak ezagutzea. Energiari buruzko edukiak ikastea eta energia aurrezteko ekintza plana burutzea. Lanketa honek emaitza onak eman ditu. Bataz besteko aurrezpena 100%. Aurreztutako energia totala 73.883 kilobatio ordu. Aurreztutako diru totala 9.784 euro. 18 tona karbono dioxido gutxiago isuri da. Aurrera eraman den beste lanketa bat, Gipuzkoa argitu ekimenak herritarren eskura jarri dituen argitu tailerrak dira. 2017tik antolatu dira tailer hauek. Era erraz eta soil batean, elektrizitate kontsumoaren murrizketa eta sentsibilizazioa herritarren artean sustatzeko. Tailer desberdinak egin dira. 2017-2018 ikasturtean, eskuratu zure argindar kontsumoaren datuak eta murriztu zure kontsumoa tailerrak egin ziren. Merkatariekin eta ostalariekin. Adineko pertsonekin. Eta hiritar guztiekin oroar. 2019an, etxean energia berriztagarriak sustatzeko tailerrak antolatu dira hiritar guztiekin. Energia berriztagarriak zure etxean. Posible da. Azkenik, energia gehien gastatzen duten udal eraikinetan ikuskaritza energetikoak egiten ari gara. 2017an 8 eraikinetako energia eraginkortasuna aztertu zen. Eraikin bakoitzeko energia kontsumo handiena duten gailuak aztertu dira, eta energia aurrezteko hauek nola erabili, egokitu edo ordezka daitezkeen aztertu da. 2019an Legazpiko kiroldegian eta Urretxuko eta Zumarragako kulturretxeetan instalazio termikoak eta elektrikoak ere aztertu dira. Eraikin hauetan, erabiltzaileek eta langileek praktika onak sustatzeko pegatinak eta infografiak aurkituko dituzte. Energia aurreztea helburu estrategikoa da klima aldaketaren aurkako borrokan. Energia kontsumo arduratsu baten alde, Urola garaian argi dugu.